Opa, kaixo, ongi etorri nire kanalera, ongi etorri Mario Karren kapitulo berri batera. Gaur kontan beste kapitulo bat ingo deu. Aurrekoan ingen kopa bat, aurrengoa. Josi kolorea aldatuko dut, urdina, bain gotan. Aber, zer desblokatzen zairen, hartzatxoa. Nire betiko kotxa hartuko, hauxe. Eta lorean kopa ingo deu. Así que ingo gaia, tita baten aber grabatzen dugu, venga. Aertena lehenengo ondo iten dugu. Lehenengo pantalla zintzen ez guatzen. Vale, pitxen, bueno, Mario pantalla da. Gazteluak inda. Bueno, azkenak astegea, beti lehenengo pantalla. Turu bai eman, da aurrean. Rebufo. Bueno, ya aurrean du, jo. Zebola jate, oskola. Ondo. Oskola jazta esan. Utxeratik. Dena platanos bekado. Ia jandez. Plantanoak eskibatu, Ibai? Vale. Ondo guaz. Oskola urdina bat aiate. Darze pasatzen. Bomba botaietat jate guen. Berez jaten badue Josik iten du gesto bat, ematen diozunen beste pertsonai poztu iten da. Ez diot ikusi, nik. Joder, txampona, gana txampona. Defentsa behar dugu, Oskola bota datzen behigu, Oskola. Vale, hau da, oskola urdina botatzen baizue botgora gailua. Botgora gailua da. Baina botaiate oskola, eta gizte oskola botaiate, eta horrekin egai, dosostatu ditat. Vale, lehenengok, ondo. Nire atzentzi joan amari gara lazan, osa, buelta bat eman diot. Naiz fijatu. Vale, urrengoa. Urduri jartzen naiz, Hor atzien dakatenen pertsonai bat, Vale, San Francisco, bueno, to baten portua. Hemen atajoak ondo hartu baina, No, kagadan bat ingo. Ondo. Hemendik. Txampona. Kurba, salto, kurba, ondo. Horain behar da, Eta horrek gara kantzara, zior da erresa. Vale, platano. Hor manteldu platanoa. Toin hemendik. Hor ikusten da trampia da. Salto. Eta salto. Hemendik. Eta bain hemen dago atajo bat. Batzen hartzea. Hau. Eta hemen, atoa kaine. Vale, de nuevo vuelta. Joder, keston tartea da iet,
Eta erori naiz. Mamua. Jenden diate, zera. Ondo egin, Jarri hori di. Oskolatzea. Oskolatzea botatzen behatea, bazpare. Gaizki. Me la atajó. Olaxe. Azkeneko vuelta. Bai ez oskolo grina bota, Joder, berriz berdin, tío. Punto amataz. Hala, taparetan aurka, banek. Donkey Kong Nicaragua. Bigarrena. Bai. Ondo entzatu gauzak. Mesedez. Venga. Torri platano. Ondo. Ia aurratu jate, Venga, urrengoa. Bueno, hortik inditau, beste bilatz zaizkigu. Bai, hau etzait asko gustatzen. Ia gustatzen zaizkit pantailen animazio dela, dago detaileka. Vale, botako dut eskola horri. Ez, kuiztu nahi bota jate. Vale, nago jarri dira. Ikusi botako itela baindi. Bota dit. Platanoa. Tartea atatzeilean den gutxinez, pixka. Kasama. Eider, ikusten bain bat zaude ikasi, nola itean, Edo ez kejatu onlainen, Denekan guztiak endui, tximistak tximizta izutak entzeizu objeto guztiak. Ondo guaz, Txampona, Zete zehar ikusten. Otrukoa da. Pixka... Osea, beraka amatea. Azkenako buelta da. Ja, tartia daka. Bueno, urrengoa. Eta guzintzan.
Izurdena? Ez hau... Vale, kaskadana, bai. Hor minen oteia abesten horiek, bitxi horiek, ez dakit nola izan hau. Hola. Oso divertida, mira. Zondo pasatzen nio baka. Hau ja beria daka, pantalla hau ja zien errasak, eske errore bat, azken azu bat, ezken da. Vale, rebufo inder. Ondo. Kurba, txia. Endu. Hemen beti, goitik beti txokatu zen. Hemen ere txokatu zera. Tratatzen dira kate, hortxe da hemen eratzen, Ezin duzu erroreikin irai. Erroreik platano ian. Bakartu. Maten bediet objetua, beste banetan, beste katanoa. Tío, ez. Aurratik batek. Utzipaken. Aurratik batek. Aurratik batzaio bai. Hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, seigarrena. Vale, txampia. Handi joatu bat, eske aurratu barrio. Bai, aurratu barrio. Ez da lortuko. Vale, ditut bi. Mierda. Eman, Josu, toma. Guai, ez diat ezer bota behar, bestela. Bai. Zetentxioa. Bueno, ya está. Bai, ya está. Kasi, Ez da erresa. Jumartza lehenengua eta behin bazar lehenengua oso zaila da, gero lehenengo behartza. Eta bai ikusi zuek kagada hondik ez detin, baino. Bapaten haste zaizkizue gauza botatzen, da... Vale. Ikusiko dola urpena. Kopa. Eta honekin bukatu iten dago. Vale, hau aurrapin gode. Eta hortxe do. Gure kopa, hiru izarrekin. Vale, zozo esblokatu bat. Ba, oso ondo, hola bukatzen dugu. Gustatu bat zaizu eman like, suscribitu kanalean, eta idatzi komentari bat. Hurrengo kapituloi guztega. Venga, gure arte, agur.